Busturian, lehengo amesak orain loran. Amesgaitan guztia loratzen da azkenean. Bustin utzetik lorontzirik ederrena egiten dan lez, 5 turitik be, 11 ames egin leitekez, ekinez eta eginez. Badirudi, Busturia geroan ondoa hartutako itxaserria dala. Itxasoak lehorra daulastan eta lehorrak itxasoa. Eta besarkada estu horretatik sortu da Busturia. Bihotzeko egarria asetu guran asmatzen dira dantzak, abestiak, antzerkiak, musika, zinea eta beste hainbat kulturrekintza. Eguneroko egin beharren kateapetik ies egin eta lagun arteko hartu emonak aberazten laguntzen deuskue. Kultura zaletasuna aspalditik loratu da Busturian, eta loraldietako bat 20. mendearen hasikeran emon zan. Argi dago ba, Busturia herri jantzia izan dala. Inoz, berez aberaztu da alabeharraren eskutik, herriko tabernaren bateko lagun artean, edota herriko zein armiletako jaietan. Inoz, ekinez eta eginez, elizgiroko jardunetan, alkarte eta alderdi politikoetako ekimenetan, edota kultur talde desbardinen ekintzetan. Ikusi daigun, zelakoa izan zan mende hasierako giroa. Orduan, Joseba, konta iguzu zein izan zen Busturiko lehenengo alkarte kulturala? Busturiko lehenengo alkarte moduan antolatua guke guretzako ezaguna duguna, da 1915, ustailaren 17an, Aspen, elkarte bat sortu zen, musikarien elkarte bat, eta zuzendaria Julian Borda, itzue, txisturari esan, organistie, eta musikaz ondo jabetua, musikari oso ona, eta 27 artean soziedade bat sortu eben, da konpitxeizen batzen ziren, konfiterizen, eta elkarte honek orkesta moduko bat ere antolatu ban. Eta inguruko herrietatik ibiltzen ziren. Aitatu dozu konfiteria. Azaldu izu mesedez, konfiteri hori zer zan? Gu konpitxeiz esaten dugu, azpe kalien zegoen, eta 19. mendean bertan beste liberalak soziedade bat sortu eben, eta bertan batzen ziren. Esango genduke, Busturiko eukitzuek batzen zirela, beraz, esango genduke, azpeko bilgune bat zala konpitxeize honelako ekintzak antolatzeko. Gero, partidu politikoen antolaketaren inguruan, Busturizen Eusko Alderdi Jeltzaleen inguruan batzokizek antolatu ziren, eta batzokizek ere elkarte kulturalak eta kulturgintzan aritzen ziren, da bereziki azpimarratu behar dugu, Aspen zegoen batzokiko gelan antzoki moduan funtzionatzen ebala, eta bertan teatroak eta horrelako gauzak antolatzen ziren. Loraldi hori, zoritxarrez, gerrako sugarretan eta ondorengo zapalketan zimel eginda igartu zan. Baina ez betiko. Izan be, gerra osterik gordinenean eta frankismoaren urterik gogorrenetan, 1943an Altamiran ABC alkartea sortu zan. Batez be, umeteria, katekesiaren aterpean, kultura eta kirol alorrean esteko. ABC alkartearen ekimenez egin zan gaur egun Altamirako kulturretxea duguna. Beti be, herriko jendearen eskubeharraz. Leku hau, era askotako ekintzetarako erabili izan zan. Katekesia, antzerkia, zinea, goizeko izarra dantzataldearen saioak. Orduan, hemen hon zan oiturie, hau
ezin orduko, unzan oiture bat, zen zan, teatru egitxezien hemen. Etxezien eskolan, teatru, persona nagoz ezek, etxezien teatru. Eta horren gidarizi izin zan, Don Jose Urzelai, eta beranen mazti Doña Kontxa Uriarte. Doña Kontxa Uriarte zan, ekipo bat egon zan, sobre todo Andraskuna izin zan, nire ama, Txukeneko Maria Santos, hor ziren, teatrutako ensaioek eta horrek etxezienak. Hori izin zan lehenengo oinarrizean menguen. Sasoi horretan, Aspenbe umeek antzerkiak egiten ebezan mutilen eskolan. Eta kasureko zuek hemen Aspen gaztetan antzerkirik eta holan eitzen zenduen? Bai, mutilen eskolan. Mutilen eskolan etxegen duzen da. Arebe maitzu ziren hori badie dongalo izanien, haizen zane arebe antolatuten bazena, da mojakaz, da mojak neskak itxengen duen antzerkize. Arek itxengenko arek Maria Estuardo eta holako Judit eta holako dramak itxengen duzen. Eta erropak eta horre gauzak eta nondik batzen zendu esan? Geukin, gu, papelezuk eta itxengen duzen. Eta gero zizien mutilekaz, eure mutileke antzerkizek itzen. Zizien. Eta hor, beste aire bat hartu bian, foman dizegan erokimin gure zera monutatik eta zauten jako zen jentia ikusten da. Gure antzerkizek famozuk izan zin orduan. Horretan, eta bizela, esaben, hamene zeuzeren bien gez teatro ketxeko eta honek eusek itxeko. Nora jo bidu. Orduan barrokuaz batun, 41 orduan zazorretan ez pasunetxen elizan bizertez, ezin zetezkunen ezer. Eta zan ebio, ez da beste aukerarek, elizan bizertez egitzi ez horretara asko diro egitzi hau, eta pega egitzi hau eukiko duguz. Artepestipe bermiokuek, amengo parientik ukibazen da zantan, neu lagundu gutute, eta ez da eixu hor katekeziz bet, anatxik izan, eixu hor katekeziz bet, zaloi egaz da, beran onduen frontoie. Diru laguntza, udaletxik jungo gara, eta arekia etzen batzu diru laguntza, sobre todo frontoi egiteko, eta guk egingo dugu beste zaloi eta etxeko batu nimbiko dirue herrizen barruen. Orduan diru batzeko egingo dugu, behin ipindelengo Santageretan abestu herrizen, korue badau kantateko, eta han esan guzelan bidun, zehen bidun, da zelan diru batun gudun herrizitik, herrizintzako izeteko. Ara non, Antamiren, 1993 beraz, gerra oste justu horren ostean, antolatu eben, elkarte barri bet, Asociación Benéfico Cultural. Oiko moduen, ABC ezagutzen zena. Nori izan, Asociación Benéfico Cultural de Altamira. Eta elkarte honen ekintza nabarmenetarikoa izan zen, eraikin bat egitea da frontoia. Beraz, Elizaren atzean dagoen eraikinak gaur eguneko liburutegia eta frontoia elkarte honek egin eban. Arek zien, juntien zan, junta bat, eta parrokue, Etorri Barri, Juan José Okaranza. Dalantziz pundazan ABC, da ABC hasi zan, gestinu detzen Bilbon, bai deporte aldetik eta bai kulture aldetik, eta ondo hartu zuen, eta izan hemen estatutu batzuken bidabe, eta zelan izango doan, hau ditzuk, talatxekin ziren estatutu batzuk, eta orduan anemin zein, zelan izango doan, elizie izango dela, zuzendarize onena salon de actosena. Eta udaletxie frontoiena. Da, alantxik egin zen. Eta edifizio hau, eraikin hau, herriko jenteak egin zenduen. Bai. Zelan izen zan hori? Aber, kontai ostezu apurbet. Jose Mari Urtelaien altxek emoman hau terrendu, Bai. Da, azizena hau etxen herrientzako zego alanda. Baina, herri guztiek partizipaban hau izen.
Batzuk arretxe karten kanteratik euren burtizekaz, beste batzuk eskue birra eta alantzik egin zen. Materialak ametik basotik ekartzen bezen, da alabrinen Juanito Solai, hain zezan dirigenti honena, da arek zerriuki balez, are preparatema materialak teletureko eta horretarago. Gehien nahi zen, eskue birra, deslogo, doian izan zen, baina apuntatxe zen, norretot zen birrien, eta zatile, bazuka portazio itxo sasonako, eta bat. Eta zer, luzaroan ibili zinen? Ni bai, neuke gitxi gora bakitxe, berroi egunetik gora eneuzenik. Eta batez bere, Altamirako jentea izen zen, edo Azpeko jentea bere Altamirako etortzen zen? jentea. Izan zen, Altamira, San Bartolome eta San Cristobal. Bueno, inaugurazionerako gunerako uste dut obispu etorzela, eta teatroe egin dune, 1943. Hori da, bai. Uste dut. Bai. Da gobernadori betozan ona, gobernadori betozan ona, inaugurazioen gobernadori. Orduan, egun handi izango zen, ez da? Hau inaugurazanean. Egun handi. Bastante ezitu okiban, teatro gitzen ziren urtien bi do hiru, eta, bueno, bertoko gaztiek eta lan batzeko eta etxeko zitezan, nik errekordo nadegot. Herriko jenteak parte hartzen eban, ez da? Herriko jentiak etxoan. Eta, adibidez, inoiz, gero, hain afezino handi hartu genduen, da, dirutxua eta tezan, da, honako, eta, Bermiora behun ginen teatro etxen, Gernikera bai, bueno, batalde polibete sortu zen, eta kulturi arluin politxo dana pozik. Osea, herri txiki batentzako movimiento soziala handizegon zen. Handia, klaro. Handizegon zen. Egoten zen, Maria Santos Uriarte, da Teresa Mendoza, etxe bien direktora moduen. Bai. Hemen egoten zen leku bete, bera, Maria Santosek erute ban teatruen gioie esateko moduen, Bai. da hortik ez bien eszenariun gabizenari lagundu, Lagundu, bai. kasoze galgeratuten bizin trabata esaten zen. Hori egoten zen Maria Santosa. Teresa Mendoza egoten zen, direktora modu. Lehenan eskolan etxin zienak, haren esperientzigaz, gu bakidun ahuen Bilbora zein lekutan dauzen teatroen gauzek eta erropak eta ingeru. Eta horrek zer itzen zendu esan, alkilau? Alkilo. Eta ensaioak eta zelan itzen zendu esan? Berton, oztapazaten genuen de mil pares de demonios, baina berton, zen egun iziten zin horre gauzeak beti, edo gabonetako, edo... Teatroeken ensaiuk eta horrek gauzeak etxekin duzen, eta iso kuntu, txirapuzun Doña Kontxan ez zien. Kontxo liartean arek asko laguntzen dozuen. Daren izena, eurritik ibiltzekin duen, agunten ginen, don Josur Zelaya, el que está haciendo todo, tal, y así, arek ateazko egitxezko. Famoso zan. Eta arek emozkun apoioan dira. Horrek izen ziren pintorea izen zanaren gurasoak? Pintxorien gurasoak. Eta hemen teatro egiten duzen nien, pintxoriek, egotezanian hemen itxezku zen dekora hauek. Oso politxe. Eta gero hemen beste gauza importante bat, zinea izen zan, ez da? Bai. Zenbet urtegarrenean hasi zan zinea? Zinea hasiko zan, año 50-51, que yo fui a navegar, y ya dejamos el cine en marcha. La gente posik. Bai, klaro, herrien bertan zinea okitea gauza handia izango zan, ez da? Claro, la película, ona, como te zian. Eta zelo pelikulak, ze izaten ziren? Onak, pelikule onak. Umeentzako pelikulak? Oestekuk eta danak. Danak, danatarikoa. Gundekatik etorte zin aparatukaz da barragal, da montatzen bertuan, da jente asko. Da izaten zen gabaz. Da egoten zen nota, eta etorten gainen ladriluko egoten zin ordu nogara eruteko. Berotu ladrilu txapan, da papelagaz edo hogera eruteko. Da ladriluaz etortek etzen zinera, ze oza hogitzik endu bertota. Eta batez bere jente helduentzako izaten zen, gazteantzako, umeantzako, danatarik? Danantzako. Bai, generalki pelikule ezin izaten horre pelikulek. Orduan duten zen el 2, el 3, el 3R, el 3R no se podían dar. Ya calificaban 100 películas. El 3R no se puede dar en locales católicos. Así anduvimos.
Baina gero hori, ABC talde hori, 57an amaitu egin zen. Bai, orduan sortu zen espata dantza. Bai, Eh? goizeko izarra Teatro taldea, ez jeuzi da? zen, bai, gaztiek hori jakin bena espata dantzie sortu zen. Zegoen zen hemen zapatero bat, Antonio, are bakitzen espata dantzan barri, da arek irakusten zen gaztiri, horre jantzak etxeko, herritxik, herrire, aben bebai, muruetan bebaitz, usturin bebaitz, bueno, berremi hora juten ziren. Handik gerora, alkarteak izandako berakada baten ostean, ekintza horrek epeldu eta azkenean galdu egin ziran. Baina 1960ko hamarkadan eraikinak bigarren loraldi bat izan eban. Eta herriko gazteak tartean zirala, Altamirako kulturretxea kulturrekintza desbardinen mintegi bihurtu zan. Besteak beste, hortxe jaio zan Irrintzi Alai dantza taldea. Altamiran sortu, baina gero herri osora zabaldu zana. 2018an, 50. urteurrena ospatu dau. Lekukoek ederto gogoratzen dabe zelan garandu ziran orduko amesak. Entzun. 1960ko hamarkada horretan, eta gu gazte ginenean, eraikina bertan zegoen, eta eraikin horretan baita be antolatu genituen antzerki batzuk, orduan ja euskeraz, eta baita be bertan euskerazko alfabetatze moduko bat be Altamiren 1970 urte hoietan antolatu genuen, bestelako bilkura be egiten genituen. Eta kasureko gero Irrintzi Alai dantza taldea sortzen danean, nor dabil hor buru? Edo zein da sortzaile taldea egon zan, edo persona bat izan zan eragilea, edo... Rosa Mari eta Rafael Urmatxea, Nebarrebak izan ziren dantza irakasle nagusienak. Eta horrek izan ziren eragile eta gero tokian tokiko gurasoak. Eta hori zer, hori ja talde importantea izen da herrien, ez da? Hori ja, bai. Horra, ejemplo, nik irubala batekotaz, irubala bakundiz. Amak, eruten genduzen, alabak, amdauz, aman besti dauz, orduan autobusi besti nimitzen, da kotxien sartun, kotxien lau kabatin bediz azpieruen, da orduan bakizu ez da honekoten horren beste zerbe. Sortzen dabe Irrintzi Alai. Hori, goizeko izarraren ondorio moduan, hori sortzen da Altamiran. Hasieran azpeko jenteri ez genden. Badakit azper etorri zirena, bere espiritua busturi guztiko dantza talde izatea zen. Altamira eta azpe beti izan dira herribi izaten dalez. Enfrentamiento historiko bat egon da. Eta guk, esaten gendutzua, apurtu egin behar dugu, betiko herri bagara, eta apurtu egin behar dugu historia. Eta azpeko talde bat sartzen gara, hartzen dugu Irrintzi Alairen erreleboa. Eta ondazten gara, alkarregaz lan egiten. Batzarrak egiten ziren hemen, batzarrak egiten ziren Altamiren, eta movimentorik importanteena, politiko-sozialetik aparte izan zen, gehien batzen gehituena zen Irrintzi Alai, ez? Bestalde, mundu osoan hain esanguratzua izan zen 1960ko hamarkada horretan, Azpeko gizarte etxea sortu zen. Orduan, Casa Sozial esaten zana. Horixe izan zen auzoko bihotza, auzotarren bilgunea eta arnasgunea, ume, gazte, heldu eta guztien alkargunea. Ondino diktaduraren erpakadak bizi-bizi egon arren, bertan egin ziran kulturrekintza desbardinak, alfabetatze kanpainak, umeen mendiurteerak, txapelketak. Hantxe sortu zen gazteen movimentu garrantzitsu eta indartzua be. Talde honek, herriko jaiak antolatzeko ardurea hartu eban, eta jaiei euskal kutzua emoten eta beste giro bat sortzen alegindu ziran.
orduko gizarte oinpetuari arnazaparria emongurarik. Mikel Lamoa berabe busturian izan genduan ikimilikliklik ikuskizunagaz, gobernadore zibilaren begirada zorrozpean. Gogoratu daigun, Azpeko gizarte etxearen ibilbidea zelangoa izan zen. Aldi berean, hirurogeiko hamarkadan, azpimarratu behar da, Azpen gizarte etxea. Gizarte etxearen lehenengo etxea bera, Leiza ondoan zegoen etxea bera abadiaren eraiginez, eta hor egon ziren Jose Antonio Erkoreka eta horretik Francisco Altamira. Horren eraginez da, etxe hori barriztu egiten da. Eta dana hasten da abade bat aldatzen danean. Don Jose Antonio Erkoreka dator, abade gazte bat. Eta iniziatiba badeko berak, gazteak eta biltzeko lekuren baten bila hasten da. Etorzan hona abade gazte txikitzu polibet, da bezatan beluko mesi egotu zen, beluko mesara juten ginen, Andra guztiek, gizonak bebai, bide gizonak juntzin tabernara, eta gu androk jun ginen, sakristizera, saludaten edo, abadi zetuten. Esan dozkun, ia umik edo gaztintzako lekuri bada Busturin. Bueno, Busturin ez, han parrokizen. Han, baten bateria akordezakon, sakristion ez zidauela. Da, bueno, bai edertu aixe zentzagun Don Angeleri parrokuri. Ia, egin balei, antxe zeuser, umintzako eta baita esan dozkun, da hasi ginen, Andra Guztiok hasi ginen, diru batzen, hasi ginen. Guk, neko ume ginela, edo Mari Jesiak kantatan genituen, eta Mari Jesietako dirua gizarte etxea ekin hori barrizteko eta ekitzeko izaten zen. Nire gomutan dauena da, jente hasi zala, eta gu, umemokuak hasi ginela biherrien, laguntzen. Harri batzuk endu, eskonbroan, erdi olgetan eta humorez eta zelan herrizentzako etxe bat izango zen, eta gurasuepean implikatuta goazen bazten garela lan nien, ez? Izan obri hori, gero, esan zagoen Don Angeleri, bedinketuten etor bideola parrokuri, da ikusi banien aetzia lanik, zorizionak emonduzko zen herrizeri, da horonek hasi zan, funtzionaten. Eta lehenengo fase horretan, zetarako erabiltzen da eraikin hori? Guretzako lehenengo egite izan zen, eta inauguratzen danean, goiko partea inauguratzen da lehenengo, eta herri guztize batzen zen bertan. Bai gazte, zahar eta dano batzen ginen. Gu gizartetzia hasten danean oso gaztetxua ginen, eskolarazi barri, 5-6 urte inguru. Zer egiten gendun hon? Dotrainie bertan ikasten gendun, bategoratzen ez, primera komunioen, da inda gero be, antxe batzen ginela dotrainik ikasteko. Nomeka, arratzaldetan batez bizaten zen, elkargune bat, abade honek telebizio bat erosi eban. Telebizio bakarra herri zen, antxe gizartetzien, eta orduen danok batzen ginen, gazte, zahar, danok batzen ginen. Zezinoetan, lehenengo gaztiek, para ver la perrita Marilyn Erta Frankel y sus muñecos, eta horrek ikusteko edo Rintintinen serie ikusteko hanbatzen ginen gazte guztiok, eta zai hori pasatzen zanean, nagusiak etorte ziren, eta futbol partidua ikusten zen. Andrak batzen ziren alboko lokaltxu baten Kartajokoan. Eta Kartajokoan kasureko andrak ze edadetako andrak? Gazteauak eta edadekoak edo... Edadeko eta danak, bai. Gepo, igual 20 urte edo, eta gero bestik, igual basko, kuadriletxu egon ziren Eusebia Torre 50 años edo kingo bizen igual, eurek. Eta zetan olgaten zen duen? Brisken beti. Beti briskan? Beti brisken. Zeiko taldetan? Bai. Orduan, azarrakuntzak bere ziren faltako, ez da? Azarrakuntzek bere zirela faltako batzuten. Claro. Orduan, además, txakur txikizek eta horrek asko balizatzen ise bien. Bai.
labanka da itxuten zoin areri. Labanka? Bai. Ba, 10 edo, 12 edo, andra batzen zirenan, jokuen, da gu bestiok telebizio guzten. Claro, ze orduko denporan Andraskoak tabernara joatea eta ez egoan ondo ikusitze, ez da? Ba, da Andrak eta nagusiek izan zinganera. Esango genduke, herriaren, eta batez be azpe kaleko jendearen bilgune bihurtu zola gizarte etxea. Eta hor gizarte etxean, 1977 urtean, Euskaltzen dien bidez, Arregik eta bultzatu eben euskerazko alfabetatze kanpainak hor antolatu ziren, eta hor euskerazko alfabetatze gune bat izen zen erekin hori. Lehen gurtin edo, zerbi, unibertsitatean da zen mutili bertako guzturiko semiek, ero horrietan ezek, etorziak usen esaten, euskeri imongo lekila, inorre apuntaten bada. Da apunta ginen hainbeste lagun, apunta ginen. Da, moten dozkuen, iluntzetan, errozalditan, kasi beha nagusi jintzate, Bai. Nagusi jintzate. Da gero, kobra itxen dozkuen. Zezan dozkuen, tebaldekue, inok ez dutzola emoten Garrantzirik, ez da? garrantzirik. Eta orduen datorre seminariotik hori euskeraren ikasi beharra. Eta bai kilikili, Kilikili, claro, bai, kilikili movimento handia izan zen Bizkaia osoan. Hombre, danok egiten gendun kilikiliko nio batzen ez kilikiliko rebiz. Bai, Lourdes Ferreta, eta hasten gara betetzen kilikiliren aldizkari txikitzuarek. Ariketa batzuk ekartzen ebazena. Kopia guen behar ziren, batzuk. Kopia egin behar zen. Hori da nire lehengo zera. Hor, gero, abade hau joan egiten da, uste soldadutzara ditu utzila, eta alde egin behar deu busturitik, da beste abade badator. Haren filosofia esan bardina, 30. hamarkada beha azten da, gu beha 15-16 urte eta hortik gabiz, eta naztaten dira, baztera lor politikoa behazko nazten da. Edifizio horrek, abadeak kanbizatuk eran, eta purbetolako era anarkiko baten geldituk eran, kontrol konkreto barik, dekadentzi nahiko nabarmena, sartu egiten da, apurtu egiten dira gauzak, edo apurtu egiten ditugu gauzak, eta olako kontuak, ez da. Baina, dago momentu bat, non lekuaren beharraz konturatzen garenean, eta zer egiten dugu, barriztu, baina geuk, gaztiok, nire garaiko gaztiok, geure kabuz, bai diru ipini, materizela ipini, lana ipini, eta berritu egiten dugu lehengo gizartetzea sana, ez? Egin genuena da, beko aldea, etxe horrena, izena bebai gizartetzea gero emin zan, zerraitik ditzu bitzago kasa sozial, ez? Eta egin zan, eskonbrasko egon ziren hango beko aldean, eta garbitu, eta egin zen futbolina, pinpona, eta honelako jokoak eta beste gazte guztientzako eukitzeko toki bat. Eta han batzen ginen, adina ez berdinetakoak. Ez dakit 7 urtetik, ez dakit 17, 18 batzen ginen. Txikitatik, 16 urteok gendu zen arte, tarte horretan, egoen beste talde bat, gu baino nagusitsuagoak hor mantentzen zirenak. Eta orduan zen, la epoka del guateke. Gure aurrekoek guatekik etxen bizi, guk ezken duen etxen guatekerik. Gu horretan formala bini, gu batzarrak etxen duen zen, asambleak. Zer organizabi dugu, mendire junbi dugu, edo futbolin txapelketie, edo pinpon txapelketie, bani presna hau antolatzeko, da bestiek beste gauza bat antolatzen ban, eta holako batzarrak izaten zen organizatzeko hurrengo hilebetie. Sasoiaretan bai, futbola eta bar, mendi irterak, egiten ziren bai. Ez dakitena da zelan gurasoak, izten dozkuen horrelako responsabilidadea, baina bueno. Eta zer eroten zendu, umeak eta eroaten zendu esan edo zeuek gazteak joateko? Umeak bai. 16 urte, 17 urte, eta beraie 18 urte eta 18-10 urte. Oin, beste enfokea da, alde batetik politika sartzen da, politika arloa sartzen da asko, euskeraren alorra gurtetzen dugu, orduko nazionalista, espainolista, ez dakizelako
tomateetan ibili ginen, eta orduen Euskaldunu sentitzen ginenok apurtxu bete horriten dugu reflexio bat, ez? Euskaldune bagarat euskeraz, baina eta segaitik gauz erderaz egiten momentu honetan hemen zezan, tendentzia bat, berezkotasun batean, erderaz egiten genuen, segaitik egiten dugu. Orduen, zan genuen, bueno, gauza bat ingo du. Bakotzak, usten dut, 5 peseta izan zirela, erderaz egiten duen 5 peseta, emingo dugu kaja baten. Gero, horrekin, diru horrekin, ningo dugu afaria, hori da izen zen pentsamentu. Baina, bueno, ezpan egin falta, horrelako hori. Afaririk esan duen egin. Afaririk esan egon. Eta uste dut horri zazala bortxu bete inflexio puntua, beste erabatean ikustera gauzak, eta hizkuntzaren, kulturaren eta euskararen militante izatera. Horrazten gara, kultura ekitaliak egiten, lehenengotan izaten zen, 17-18 urtegaz, urtero Durangoko feriara joatea, eta liburuak erostie, diskak erostea, eta kulture hornikuntza egitea. Eta egin genuen, nahiko liburutegi majoak garaiaretako euskarazko testuakaz, eta garaiaretako diskagintzagaz, ez? Gero gazte horren, hor batzen ziren gazteen zereginetako bat izaten zen, jaiek antolatzea, ezta? Jaien organizazioa euren ardurea izaten zen. Bai, 1900 hirurogeita hamargarrena zikera horretan, hirurogeko amaieran, gure egiteko nagusia edo kintza edo batzeko. Pentsatu behar dugu, frankismo denboran biltzea bera bebai, kontrolpean zegoen. Baina jaien antolaketaren atxaki horrekin, bilgune bat egiten genuen, eta jaiak izan beharrean udaletxe frankistaren ardura bat, geure ardurapean hartu genituen, eta jaietan saiatzen ginen euskal kulturaren inguruko ekintzak bideratzen eta bultzatzen, eta beste giro bat sortarazten. Nire ustez egon zen pertsona bat gu genio zeuzer nagozitzua, Joseba Agerrezkonaga, eta gero beste batzu seminariotik eta biltzen zirenak, eta bueno, hor hasi ginen, zeuzer egin behar dela herrian eta bar, eta hasi ginen antolatzen gauze ezberdinak, aparte jaiak, jaiak izaten ziren ez oingo moduen, azkanean dana antolatu behar zan, ez dakit, ez eta batera lehenengo eta behin, hola bile egiteko taberni edo kieskoa egiteko musikako hori. Orduko montajea zera modukoek, zera, trampau, el eszenarioa eskuz egiten genuen, obratara joen, egurre lapurtu, urtu edo karri, eta venga, bizpera, tioskoa, eraikitzen genuen eskuz egiten ziren. Eskatu baimenak, bestiek, gero bai, eta guk egiten genuen hori, guk eta nagusiauak, eta hor bai egoten zen alkarte bat. Claro, no etorte zan beti Orkesta Ortiz. Orkesta Ortize beti joten man erdera, ez da zetxoamen, euskeraz ekarri behar dugu orkestie. Eta ezagutzen genuen bakarra zan egan. Egan nire ditzen tasuna, egazan imposible ekartie. Azken momentu horretan egon zan. Eta orduen, egan egaz batera, oinatin urte bat nekezek. Orduan, nekez baitu, harrapatu genuen. Eta orduen, nekez, etortu esan du urte batzutan, eta holan, muntzagun bueltie, euskera gitxienez, romeizek euskeraz izateari, bai. Konta joztezu apurbet, zelan izaten zen karrozen kontuan, noz egiten zenduen, zer dalata, zer izaten zen? Hamarkada marabilloso horretan, 70. hamarkada horretan, gauzasko egin ziren. Eta bat izan zen, karrozan, txapelketa esaten genuen gu, baina gizau zen apur bat, giroa sortzeko. Orduan zer egiten genuen, kuadrile bakotxak prestaten eban, beran karroza. Karrozak beti ziren, astoa eta karroa, eta astoa eta karroaren inguruen, bakotxak pentsatzen eban gaize. Ez dakit, garaiaretan pizizan egoera erreflejatzen benak edo, gero zerape bai, folkloretik ataratak bai, beste merkatu bat edo zertxarrak, horlago kontuak, eta inoiz apur bat modernoago bai, ez. Eta horretan neskak eta mutilek parte hartzen zenduen? Neska, mutil, txiki, handi, dena, humietatik, nauzitara, jente asko bat ez zen, ez.
eta egiten genduen lehenengo desfile, Elizaldien batzen ginen, eta Elizaldetik bajatzen ginen espilutaraino, karrozak desfile batean. Eta gero, Antxineko frontoian, bakoitzak egiten beran eman alditu. Ordu laureneko lako antzerki zaiotxo bat egiten eban. Eta ostien bezaten zen, oin oberenari sarize. Euskara sartzen da, kultura sartzen da, eta folklorea bezartzen da. Apurbepa dantzataldeko, dantzataldean begeiago implikatzen gara. Eta kirol arloa jorratzen dugu. Goratzen ez ni, hortik ekintza bateragarri bat egiteko bururatu jaskun futbol txapelketa bat antolatzea eskualdean. Niretzako izan zen super interesgarria, zerraitik azkanen hor ezagutu ginen, bastakit musikeko jentea, arratsukoa, gerrikakoak, eta izan zen beste ekintza bat futbolarekin lortu genuena, ez? 75 laroi, baina harintxo. Ez dina, 75 izango zen. Badaun Euskara movimentu honetan hasten gara gu apurbete musika gintzan eta arte gintzan eta gure kezkak eukitzen, ez? Durangoko feriarekin batera, ez doka mairu taldea mendik, bestetik antzerki mundua gazten da hor despuntatzen, eta buratzen jasko gu bezartu behar dugu historia horretan, eta gogoratzen jasku ekartea zer bat, ikimilik montajea, performanza dana orain, laboak eta hartzean nahiek egin ebena, eta ikimiliki festival hori egiten da azpen. Beren emanaldia egin zituen, ondo gogoratzen dut, diapositiba bidez, eta nahiko espektakulo vanguardistiko bat izan zen beren kanteria egin, eta inguruko jente piloa, zegoen aukera, Mikel Laboan hurbiletik ezagutzeko, eta baimena, gobernador zibilara eskatu behar zen, eta zai egon behar izaten zen, ariketa ekitaldia antolatu arte. Gertazitekeen ekitaldia hasi baino 10 minutu lehenago heltzea ordena debekatu dagoela. Horren ondorio, hasten gara festivalak eta olakoak antolatzen jaietan, batez beti euskal kulturaren inguruan, eta gu apurbet implikatzen, ez? Beste ekintza batzuen artean, gero pentsatu genuen honelako talde bat sortzea bai, hau izan zen antzerkia eta egiteko. Horrein gendun zer bat, antzerki munduko montaje bat, gau ditzen zena. Horbe autogestioz esartetzearen inguruan batzen ginenok esan genuen zu, eta geuk egiten badugu olako zeus. Momentu horretan errobiren historia guztia egoan, eta egin genuen olako performance bat antolatu gendula, gau deitzen zen, eta gau horretan hastaten genuen dantza, musika eta olerkiak. Eta olako montajitxo bat egin genuen. Horretarako erosi genuen ekipo batzuk, tresna batzuk, bai fokoak alde batetik, beste alde batetik doinu edo musikarako amplifikadorak edo bafleak eta horrelako gauzak erosi ziren. Sartu ginen autogestionatu eta izugarrizko dirutzan, orduko milioi bat, eta dana, co-funding deitzen dut zago, baina guk orduan, etxez-etxe, lagun inguruko jenteari diru eskatu genion, eta milioi bat pesetak. Eta beste era bat, amortizatzeko horrek ekipoak izan zen, eta esperientzia politzen niretzat, batez ere ni ukin honen hori esperientzia, errobirekin egon ginen, fokuekin mintzen zagun. Eta zeuek ibiltzen zeinean eurekaz, euren montajea egiten? Argia bakarrik, baina egiten genuen truke, dirutsu bat, amortizatzeko horrek ekipo guztia. Zer horrek iraun zuen urte bete edo urtebi, atzatik gelditzen zen zuloa dizugarria, eta horre ardura gehien euki genduen, Julenek alde batetik, Rodolfo difuntuak, nik eta beste batzuk, zer genduzu hau ordein duen behar dugu, bueltan behar da dira, zer egiten dugu, gau joan da. Eta horre beste jaietarako euki genuen idea baten oinarritu ginen zorra ordaintzeko. Gure olako euskararen munduan gabiltzala buratu jaskon paiasoak ekarri behar genitzuela jaizetan busturira. Zanduzkoen, Gipuzkoan egoazela zazioaretan kizki, miski eta kaskamelon zirenak, eta joan ginen kizki, miski eta kaskamelonen bila.
aurrekontu emon euskunean esan dugu, guk izkadeltzen aurrekontu honetara ez da hurrik emon. Orduan, zer egin behar dugu, eta alkarreatzen zu, eta geuk egiten badu paiasuena zer. Genekizen, ezer bezagaz, zigin atrebitu ginen paiaso talde bat egitea, mantxon Kurruzko eta Lapiko ziginen gu, eta ebile ginen, igual, 3 urtetan. Saioak egiten batez be Bizkaia inguruan. Sasai harretan, Txirri Mir eta Txiribiton egon ziren, baina, bueno, Busturiko pailazoak onak ziren, eta behar bada haren bestekoak. Eta zelan antolatuten zenduen, esan gure dut, antzezpena gidoi bet eta prestatu behar da, hori asmatu egin behar da. Eurek egiten eben, edo zelan... Beraiek, batez ere hau Rodolfo, niko kreatibo, niko asko izaten zen, eta, bueno, Doroteo gehiago musikarekin, eta, bueno, horra kopliek egoten ziren, ondo konpontzen ziren. Un momento politzek izan ziren arek. Eta holantzi lortu genduen dirua zorrak ordaintzea. Beste bat, gogoan azpimagarria da, gu musikariak izan gara, txistulari eta inguruko hemen musikari, eta jaialdi eder bat egin genduen, Bizkaialdean zegoen musika tresnen bilgunea, eta baita ebe horren talde zeuden orduan, Maurizia eta horrelakoak bildu genituen azpeko jaietan, 75 inguruan izan zen, Santillagoko jaietan. Beraz, jaizek ziren atxaki garrantzitsu bat, kulturgintza era barri bateko edo kezka barri bateko helburuak eta bultzatzeko gure herrietan da hori, gazteen ekintza bide bat zen. 1975ean Busturia Kultur Taldea sortu zen. Eta harrezkero asko eta asko dira herrian, euskera, kultura eta kirolaren alde lan egiten daben alkarteak. Orduan ereindako hasiak fruitu ugari emon dauz, eta gaur egun hegazta da bizian doan herria da Busturia. Ume, gazte, heldu eta adinekoak tarteko dirala. Holantxe jarraitu dagizuela luzaroan, amesak urregorri kolorez loratu arte.